Eta hau, kuriosoa baino, nik ez egin, norbaitek esango du, eta, bueno, ez dut esango, masoka xamarra dela, esan behar nuen, norbaitek pentsatuko duela. Malasiatik gaurko lehendabiziko albistea. Han, 72 urteko erretiratu bat, 53 aldiz ezkondu da. 53 aldiz ezkonduna norekin eta bere lehendabiziko emaztearekin, ze polita. Kamarudin Mohamed da Malasiako erretiratu hau. Duela 47 urte ezkondu zen lehen aldiz, eta orduz gero beste 51 emazte izan ditu. Berak dio ezela playboy bat, emakume politak adoratzea gustatzen omen zaio. Gainera, neska bat gustuko izan duenean, ezkontzea eskatu izan omen dio beti, ez aizkiola abentura gustatzen dio. Ez aizkiola zer barkatu? Abenturak gustatzen. Ez aizkiola abentura gustatzen da 53 aldiz ezkondu da. Ez bera ezkondu egiten da. Bai, hori ez da abentura bat, ja. Eta, esaten du baita ere, aldi berean emakume batekin baino gehiagorekin ez dute egotea ere ez duela gustoko. Izan ere gogoratu behar da, gizon hau musulmana izaki, aldi berean 4 emazte izan ditzakeela, eta nahi duenean dibortziatu litekela. Horretarako aski du emazteari dibortziatu egin nahi duela esatea. Hala egin du 52 aldiz bere bizitzan zehar, gutxi iraundion emazteak 2 egun iraundio, eta denbora gehien berriz bere azken emaztearekin egin du 20 urte minbiziak bere albotik eraman duen arte. Orain berriz, zahartzen ari dela edo konturatuta, bere lehenengo emaztearekin ezkondu da berriz, bere abentura hasi zuen emakume berarekin amaitzeko. Emakume gaixuak. Gainera berak erabakitzen du, zer egin dit da. Bai, galdetzen die, berarekin ezkondu nahi duten edo. Ez dakit zer egiten duen, baina 53 aldiz ezkondu da. Horrek, nik ezakitzen nolako ezkontzak egiten dituen, baina dirudona beharko izan, ez? Ez du jartzen aberatsa denik, ez? Argazkirik ez datorren. Argazkia bat. Eta zer, nahi dena kontatu, zer. Ez dauka horrela itxura nik ere gizonak. Ja, 72 urterekin. Eta horrelako abenturekin zer nahi duzu gizona. Baina, lehenengo emazteak oraindik gogoan izango zuen, eta bai ezko emango zion.